Kankinka baratxiztu taldeak haizeak dakarren dantzak, kontzertu berezia eskainiko du zapatuan ekainaren sortxian, Bermeoko hartza frontoian sortxidetan. Kontzertu honetan, Kankinka baratxiztu taldearekin batera, alkartasuna dantza taldeak eta txakuntxo taldeko txalapartariek parte hartuko dute eta soinu eta dantza osatutako ikuskizun ederra eskainiko dute. Sarrera doainik da. Kankinka baratxiztu taldea 12 partaidek osatzen dute eta horrela zapatuko kontzertuan hainbat instrumentu joko dituzte. Hala nola, txistuak, silboteak, alboka, esrutibox, txirula, bombetea, atabala, eskusoinua eta perkusiozko instrumentu txikiak. Repertorio osoa dantza doinuez osatu dute. Horretarako, dantza bereziak aukeratu dituzte besteak beste, Gipuzkoako dantzen popurria, bastaneko sortxikoa, busturialdeko jota eta harina-harina, edota ustarrotxeko soka dantza. Dantza horien koreografia alkartasuna dantza taldeak egingo du. Horrez gain, alkartasuna dantza taldeak, Jon Ibarrak, Kankinka barako txistu taldeko partaideak, zahotxeko sesteronekua taldeari idatxitako jauzi dantzaren estrenua egingo du. Bestalde, Ehun Alargunen dantza, 1912ko abuztuaren 12ko galarrenean, itsasoan hil ziren marinelak gogoan ikusgai jarriko dute. Tierri Bizkairen musika eta usua Alberdi idazlearen letrarekin egindako kantua hain zuzen ere.